Palestina herrialde okupatua dugu, hala ere bertara heltzean entzun ohi den lehenengo esaldia Welcome to Palestine da. Izan ere, 60 urteko okupazioak ez du lortu herrialde horren autodeterminaziorako gogoa hiltzea. Hori da behintzat, Algortako kultur etxean biltzen den Welcome izeneko erakusketa honek kontatu nahi diguna. Erakusketa honetan azaltzen da Palestinako historia, baina ikuspegi ezberdinetatik, ez? Bai emakumeen bizimodua bertan, emakumeen papera bai Palestinako gizartean, gero bai aztertzen dira giza eskubide urraketa ezberdinak, ez? Batez ere erakusketa saiatzen dena da erakustea jendeari gobernuz kanpoko erakundeak, ez elkarteek, ez mugimenduek ez dugula eserrez asmatzen, ez? Hau da giza eskubideen legediak eta baita ere nazioarteko zuzenbideak agintzen duela Israelek giza eskubideak urratzen dituela Palestinan, ez? Hau da, Palestina eta Israelen arteko gatazkan dana idatzita dagoela eta badaudeela nazioarteko lege batzuk hori edo Palestinako okupazioa hobeto esan da salatzen dituenak, ez? Welcome da bertara joaten zarenan entzuten duzun hitza, ez? Behin eta berriz palestinarrek esaten dizute welcome ongi etorri, ez? Palestinara eta Palestina Palestina izaten jarraitzen duelako eta Palestina izan beharko lukeelako hemendik epe laburrera, ez? Hasten da pixkatxo bat historia saltzen, sionismoa, data batzuk aipatzen dira, gero Nakba, herri palestinarra masiboki beraien herrietatik kanporatu egin zituztenean, hori izan zen 1948an, gero ja saltzen dago emakumearen egoera, errefusiatuak, asentamenduak, torturak, preso palestinarra Israeleko kartzelatan, gero hitz egiten da nazioarteko komunitatearen paperaren inguruan, gatazkan, Palestina eta Israelen arteko gatazkan, batez ere armen salmentaren inguruan, Israeleko estatuari, gero hitz egiten da boikot kanpainaren inguruan, ez? Eta aprobetxatu amaika guregan hurbildu dela, kanpaina hori sustatzeko, ez? Israeleko estatuaren kontrako boikot kanpaina, boikot akademikoa, ekonomikoa eta kulturala, eta horretara hori azaltzeko badago panel bat, eta gero ja, bukatzeko pixkat poesia eta Palestinako kulturari omenaldi bat egin ez bertako olerkari baten olerki bat jarri dugu, ez? Israelek 1947an Palestina okupatu egin zuen. Palestina esango dugu gaur egun Cisjordania deitzen dena eta baita ere Gaza deitzen dena Israelek okupatu zituen, ez? Eta okupazio hori ilegala da, nazioarteak ilegala dela esan du behin eta berriz, eta nazio batuetako legezkotasunetan eta hitzarmenetan hori ikusten da bai, ez? Israel lehenik eta behin Cisjordania eta Gazako okupazioarekin bukatu beharko lukeela edonolako konponbideren bat bilatzeko gatazkari, ez? Panel honek emakumea eta bere resistentziaren inguruan hitz egiten dau. Emakumeak izugarrizko papera izan dau bertan Palestinako gizartean, ez? Eta emakumea izan da beti ere, eta gizarte askotan gertatu da moduan, familiako oinarria, ez? Familiaren oinarria. Eta emakumearen egoera bertan Palestinan oso berezia da, ez? Batez ere diskriminazio
anitzak sufritzen dituelako. Alde batetik bai gizartea, eta baita ere bertako kultura eta bertako ohiturak bai, esate baterako islama, aipatu behar dugu, eta edo hobeto esan da herri arabiarretan daukaten ohitura, ez? Eta gero bai, okupazioa, ez? Okupazio militarra eta okupazio horrek emakumeengan daukan eragina, ez? Niri, bertan egona zenean Palestinan asko harritu ninduen, intifadaren inguruan hitz egin zidatenean bertako emakumeen elkartea batek, ez? Komentatzen zidaten bertako emakumeek, amendik askotan ikusten dugula intifada, gizarte altzamendu modu batean, eta gainera oso eredugarria guretzat, intifada bat okupatzailearen kontra, baina ez garela askotan konturatzen horrek gizartean daukan eraginean, intifadak. Hau da, ez eragin militarra Israelen aldetik, baizik eta baita ere gizartean, beraien gizartean, ez? Esate baterako, hori hainbat ume hiltzea, hainbat seme alaba hiltzea, senarra esate baterako lana galtzea, eta orduan senarra etzera hiltzerakoan daukan estresa, daukan tristura, daukan urduritasuna emakumearen kontra askotan ordaintzen zuela edo egiten zuela, estres hori. Orduan, esate baterako intifada garaian emakumeen kontrako erasoak igo egin ziren, ez? Emakumeak elementu aktiboak dira eta emakumeak kalera ateratzen dira. Batez ere, kontutan izan behar dugu, hori gizona dela lanera joaten dana normalean, ez? Orduan gizona lanarekin jarraitu behar du, baina eta emakumea gainontzekoa sarduratzen da, ez? Eta politikaz, batez ere. Bi mila eta bigarren urtean hasi zen Israeleko estatua harresia Palestinan, Zisjordanian eta Gaza inguruan eraikitzen, eta 2004 urtean nazioarteko auzitegi gorenak esan zuen harresia ilegala zela eta Israelek bertan bera utzi beharko zukeela eraikuntza, harresiaren eraikuntza, ez? Eta zagatik da ilegala, zagatik esan dezakegu ilegala dela, 1997ko mugak direlako nazioarteko komunitateak eta nazio batuak onartzen dituen mugak. 1997ko mugak izango lirateke hementxe, berde ilunaz markatuta dagoen muga, hori da 1997ko muga, eta hauek dira 1967 urtean Israel, Zisjordania eta Gaza okupatu aurreko mugak, ez? Orduan, harresiak egiten duena da, muga hauek gainditu, eta orduan lur gehiago palestinarrei kendu, ez? Herri palestinarrari kendu. Horrek zer esan nahi du, hemen esate baterako dagoen herrizka hau, Kalkilia, Israeleko estatuaren parte izango dela, orain guztiz geratu da harresiagatik inguratuta, sarrera bakarra dago herri horretan sartzeko, eta sarrera hori ejerzituak nahi duenean itzi eta irekitzen dau. Zer dago harresiaren eraikuntzaren atzetik? Hainbat hipotesi planteatzen dira, hainbat ikerlarik eta historiadore aipatzen dute, harresiak horrelako ez dakit, holako, hau da, ez du jarraitzen emarra zuzen bat, ez, harresiak. Orduan, askok esaten dabe, lurrazpiko urak jarraitzen dituela harresiak, bai Israelek uroiek bere gatu nahi dituelako, eta hori lortzeko hainbat politika behian jarri dituelako, hau da, orain gaur egun. Azkenengo urte honetan Palestinak izugarrizko lehortea jasaten ari dau, segatik Israelek bertako ur guztiak bereganatu izan dituelako, eta orduan askok esaten dabe harresiak bai lurrazpiko urak jarraitzen dituela, eta beste askok esaten dabe bertan Palestinan, Zisjordanian dauden asentamenduak bereganatzeko edo Israeleko parte izan daitezan, harresia horrezagatik sartzen dela asentamenduak Israeleko estatuaren partera
sartzeko, ez? Dibedio bentzeraz edo nik hobeto beste izan jarriko nioke apartheid. Askok entzun dugu edo, nik ez nuen entzun, baina nagusoak direnak segurazki gogoratuko dutela Hego Afrikako apartheida, eta, Israeleko eta Palestinaren arteko gatazkak itxura handia dauka bertan Hego Afrikan txuriek egindakoarekin, ez? Edo abian jarritako politikekin, ez? Argi dago hori, Israelek apartheid politika bat jarri duela Palestinarren kontra, abian jarri duela. Hau da, hementxe ikusten duzue berde argiz dagoana dela Israelek kontrolatzen dituen lurrak Palestinaren barruan, hau da, izango litzateke Zisjordania, eta Zisjordaniaren barruan badago Israelek kontrolatzen duen eremu bat, eta gero horia, hau da, oso konparatuta oso lurzati txikia Palestinarrek kontrolatzen dutena, ez? Orduan horri deitzen zaio apartheid, hau da, badaude eremu batzuk Palestinarrak direla, gero bertan barruan badaude bebai errepideak eta autopistak palestinoentzako edo arabiarrentzako, badaude beste errepide batzuk judutarrentzako, hau da, ez dago nahasketarik judutar eta arabiarren edo palestinoen artean. Orduan, argi dago horri apartheid izena eman behar zaiola, ez? Bertan bebai negoziazioetan daudela, ez? Eta bistaturen konponbide baten inguruan bistatu izan daitekela konponbidea, baina, saiatu behar gara Palestina izatea eta Israel existitu behar balin bada, Israel izaten jarraitzea, ez?